Artedrama arte eszenikoen plataforma bat da, pixka bat ideia zen euskarazko antzerkia bultzatzea eta gure jolaslekua Euskal Herria zen, ezta? Lau langilek osatzen dugu eta ni naiz pixka bat zuzendari artistikoa. Gure gaien zerrendan gai bat nahiko garrantzitsua izan dena migrazioaren gaia, arrazakeria eta integrazioaren gaia. Eta horregatik aurretik, minan egin aurretik beste antzerki obra batzuk egin izan ditugu. Nik minan irakurri nuenean, Amets Arzayuzek oso ondo ekarria Ibrahima Balderen historia gogor hori, ezta? Nola zeharkatzen duen Afrika guztia bere anaiaren bila, bere buruan ez zegoelarik Europara etortzea baizik eta bere anaiaren bila joatea eta bere anaia hartu eta berriz ere bere herrira berarekin bueltatzea amarengana. Historia nola zegoen kontatua, nondik zegoen kontatua eta zenbat sentimentu transmititzen zuen, ikaragarri ederra iruditu zitzaidan. Liburuaren lehen itzulpena ingelesera egin zen, eta berak egin zuen, Timberlake eta Bikerrek. Nik bera ezagutzen nuen, eta berak aipatu zidan asmoa zeukatela Londresen antzerkira eramateko. Nik bere garaian esan nion pena zela euskaraz idatzitako eta euskaraz ekarria zegoen historia bat lehenengo euskaraz ez ematea, ezta? Eta proposatu nion, zeratik ez genuen euskarara ekartzen. Baina hor handicap txiki bat genuen, azkenean danok dakigu benetako istorio bat dela. Istorio horrekin jolastea edo istorio hori komerzializatzea badakar puntu mingots bat edo mingarri bat, batez ere bizi izan duenarentzat. Orduan, baimena eskatu genien Ametsi eta Ibrahimari eta asko kostatu zitzaien esan ditudan arrazoi horiengatik baiezkoa ematea. Hasi nintzen nila lanean, ikusi nuen bazeudela aktore beltzak eta euskalduna, eta hor aurkitu nuen Sambu Diaby bat, non Ibrahima Balderen personaia jokatzen duen, eta beste bi aktore, Mikel Kaie eta Iara Irazusta, eta geroia hortik aurrera beste guztia izan da imaginazioarekin jolastea eta eszenografiarekin, jantziekin eta beste elementu dramatiko guztiekin publikoari ahalik eta obrarik hunkigarriena eta poetikoena emateko. Baina gero hori ez da beti iristen. Gure aitak zapatak sartzen zituen, kalean sartzen zituen. Bueno, nik uste aukera handia eman dutela, Ibrahima Balderen bizitza eta gorpuzteko. Azkenen, Ibrahima Balderi gertatzen zaigena, pertsona asko gertatzen zaie. Ez oso hurbil daukat nik ere horrelako historiak ez, nire eta horrela etorri zen ere. Eta, oso histori beharrezkoa da ez, eta hori gaur gertatzen nahi da, jende askok pasadu horrelako bidai bat. Gaur egun gizartearen migrazioaren gaia oso presente daukagulako eta beharrezko ikusten nuela minan bezalako antzerki bat oholtzaratzea gaur egungo garaietan, ezta? Nik leheno pixkat nigatik oso urruti bezala eramaten nuen, ez? Azkenan nik ikustu nire aitak horrelako bide bat pasazula eta listo, ez? Baina orain konturatzen ezela, jende asko dagoela, gure inguruan oso hurbil, eta jende gazte asko ere bai, ez? Eta orduan horrekiko ere errespetu asko. Zerbait badauka minanek da bere gogortasunean momentu oso ederrak eta poetikoak dituela. Batez ere Ibrahimak bere bidaian gurutzatzen dituen pertsonai oso ederrak ditu baita ere,
eta personai oso krudelak eta mafiak daude eta torturak eta momentu oso gogorrak bizitzen ditu. Hori antzerkira eramatea erronka bat zen, ezta? Alde batetik liburu oso ezaguna da, jende askoki irakurri duen liburu bat da, eta orduan bazegoen halako beldur bat. Horrelako proiektu bat antzerkian, minan adibidez, oso beharrezkoa dela, ez? Kontatzea, ez? Zazkienen, kasu honetan Ibrahima Balderen historia kontatzen du, baina lehen esan duten bezala jende askoren bidaia eta historia ere bada, ez? Eta nik uste, jendia jakinean gainean egoteko oso beharrezkoa eta importantea dela, ez? Horrelako proiektuak egitea. Orduan, nik uste dut errespetatu dudala erabat ametsen edo Ibrahimaren historia, eta errespetu horrekin eraman dugula azken batean gorpuztera aktoreen bitartez historia eder hau, ezta? Eder eta aldi berean gogor eta hunkigarri hau. Egia esan, prozesu luzea izan da, ez da izan oso erresa, ez? Azkenen ere, pixkat presioa ematen dizu, Ibrahima Balde gorpuztea nola kontatu, ez? Ez dezu nahi, bera ez den beste gauza bat egin, ez? Eta orduan, Amets Arzalluz, bai egon zen gure gainean, horrelako gauzak eta matizak eta zuzentzen. Antzeslanean Ibrahimaren odisea nolabait esateko bukatzen da. Hori amets bera ezpazen egon gurekin, guk ezingo genuen hori dena asmatu edo idatzi, ezta? Beraz uste dut horrek asko aberastu duela proiektua eta ederra izan dela. Jende askok historiako ezagutzen du, ez? Minan antzerkia baino lehen liburua ere bazan eta jende askok ere irakurri du liburua. Eta egia esan, jende askok intrigare bazekan, ez? Liburutikan antzerkira nola eraman genuen, ez? Ea fidelak izango ginean, ez? Liburua kontatzen duenarekin. Ibrahimaren historia benetakoa denez, argi izan nuen hasieratik fikziorako ez zegoela lekurik. Hau da, kontatzen den guztia benetan gertatu da. Nik obrenetan ikasi dutena gehien bat izan da beste errealitate batzuk ezagutzea. Empatia ere asko landu eta errespetua ere bai, ez? Azkenean bizitzako gogorra da, ez? Lehenengo aktoreak ziren niretzat garrantzitsuenak, eta hortik aparte estenografia argi ikusten duen oso elementu basikoak nahi nituela erabili eta elementu gutxirekin gauza asko kontatu. Jantziekin ere berdina izan zen, oso jantzi sinpleak, ez nuen folklorizatu nahi, argiekin berdin, oso argi sinpleak baina kontundenteak erabili genituen, desertua irudikatzeko, tortura dela irudikatzeko, eta musikarekin ere oso musika sinpleak erabili ditugu, baina folklorizatu gabe asko, ezta? Lehenengo eta behin, publikoa konturatzen da, hizkuntzak ez daukala kolorerik. Niretzat beltzak ikustea euskaraz ari direla, publikoarentzat eta ez bakarrik niretzat uste dut hunkigarria dela eta jendea zerbait esaten diola. Aktore bezala ere bai, memoria asko landu du, bizi ez dituten gauza asko gorpuzteko erramientak ere lortu ditut eta gauza asko ikasi ditut. Aktore bezala, kiston opare hundia izan da. Uste dut pertsonak behar dugula ispilu bat, ezta? Ikusteko gure gizartea zertan den, eta ispilu hori, artea uste dut ispilu indartsu bat dela horretarako, ezta? Jendea sensibilizatzeko, jendea empatia bat izan dezan, eta nik uste dut hori dela gure funtziotako bat. Behin antzerkira sartzen zarenean, gero ateratzen zarenean, behintzat, zure bihotzean edo zure buruan zerbait aldatzea edo zerbaitek klak bat egitea esateko aizu, nik hau ez nuen hola bizitzen edo nik hau ez nuen nekien hola zenik. Niri, gehien bat larritu egiten izan da oso publiko anitza egon dela hemen, ez? Adin guztitakoak, bai euskaldunak, bai erdaldunak, eta gero gehien bat
historia hau iritsiten dela. Gero, emanaldia eta gero ikusten jendea sonkituta, ez? Batzuk historia ezagutzen zuten, beste batzuk ez, eta behaien feedback entzuteare aberazgarria izan da. Minanekin lortu dugu emanaldi asko eta asko egitea. Eta harrera oso polita eduki du, oso harrera beroa, eta nik uste jendeari gustatu zaiola. Antzerki hau eramateak eta hola publikoa ikustea erantzun ona izan dugula, ikustea benetan publiko hori entregatua ikusten gure antzeslana, ez dakit, oso edarra izan da, ez da beti gertatzen den gauza bat da. Emanaldian ondoren, gehienetan jende oso hunkituta ateratzen da. Niretzat, obra ikusi ondoren, ikusleak bere baitari edo bere buruari galdetzea, hor dagoen pertsona hori agian ni izan nintzen. Jendeak esatea, hau nire bizitza ere izan alzen. Orduan, empatizatzen duzu bestearekiko. Eta hori oso gauza humanoa da.